Elkarrizketan, Pierre-Paul Berzaitz eta Itxaro Borda. Hoa ikusten zutu dalaik, behar dit, kontutan hartu, eskual zaina ziela, Itxaro. Hainbeste urtez elkarrezagutza dizugu, eta nik egia erraitea hanis harro izan duzu berri hoi jakin dudalaik. Nik ez jakin ze korta ekarri zuten, balin ba zue lanak biztan dena, eta lan berri horrek usten deizunez ale askatasuna mini bat zue lanen erabilteko. Bai, prefosta, usten didazut lan denboa, euskaz iskribatzen segitzeko, eta hoi zuzun baldintzetaik bate, etziala euskaltzaindiako lanek, ene idazle zeregina trabatu behar. Bena bon, beti hola bizi izan duzu, ni elkar ezagutzen dugunetik, beti halako tensione batekin, beti mila gauza egiteko, mila gauza jentekin partekatzeko, eta hoi bat gehiago duzu, bat habo duzu, eta uste dit, azkenean esperientzia bat dela, eta konten duzu, euskaltzainean izaiteaz, egia egan. Harrotasunik ez dit, bena konten duzu izaiteaz, eta nola egan, etxe partiaren betetziaz, euskararen alde. Eta usu elkartzen zide, edo etxen elan behar duzi egin, edo nula funtzionatzen duzi? Hilabetean behin elkartzen gututzu, eta gio bilkuak bat itzug online, rinkoi esker, online tutzu, eta bai, eta baduzu beti lan egiteko, beti zerbait baduzu, eta euskaen mundu hoi, zuke ezagutzen dizuna untsa, itxaso zabal bat duzu, eta restik erraiten zien bezala, putzu bat bezala duzu, eta ondorik gabekoa. Beti hartzen zutu, beti iresten zutu, eta beti emaiten deizu, zerbait sortzeko okazione bat. Eta nik ez jakin, azken finean eskoa batua, eskualtzainak defenditzen dizu batua, ala beste xuberotarez bintzo dututzu, ez duzu xuberotaren aurka, eskualtzaina edo futaraen edo... Ez duzu euskalkien kontra bat ere, euskaltzaindia zen, uste dit kontrarioa dela, beste euskalkietan dien hiztegiak, leksikoak eta erraiteko moldiak geota habo integratzen dutiala. Geota habo integratzen duzu eta ez duzu bekatu batxi eta ez mintzatzia. Denek horok konprenitzeko gisan mintzo balin bagia pu. Bai, eta uste dit, zuri bihurtzeko mini bat, diska berri bat elki duzula, eta zue zomagarren diska da? Hamargarrena. Hamargarrena, bai. Hamargarrena, eta kontatu gabe guk taldearekin egin ditutzenak? Gehi gukekin egin, bai. Eta ze kanbiatu da, guken denboako Pierre-Paul Berzaitz gazteaen, eta guai ezagutzen eta ikusten eta entzuten dugun Pierre-Paul Berzaitz horrelatian. Gaiz adineekin hemat kambiatzen duzu jentie, bena osoki ez duzu kambiatzen jentie bat uste dit. Nintzen persona beti gondela, eta beti guzta euken dudala kantatzeko, kantoen huntzeko. Jo pastual sailine ibili nuzu, hemat urtez, hortan elaguntu naiz, Itxaro, edarki. Eta gio ikuskizun batzu ere eta osatu ditit, pastualetik kanpo. Mena diska baten egitia, senditzen dit, artetaik beharrezkoa dela, alde batetik lan egiteko, profesionalizatzen zia diska bat egin behar baduzu, bortxaze, behar duzu zue kantuak lant, musikariek lan egin, moldaketak egin, estudioan igan, eta beraz, urhatsoi garantzisua duzenetako, beste niz galtzen duzu zure trebezia, eta beraz, artetaik, bizpahi urtetaik, orai hartino egin ahalizan dit diska bat. Eta bestalde baduzu beste motibo bat ere enetako diska baten egitia, uste dit sorkuntzai berzola beti atea ideki ikutzi. Ezi ondokuek
ondoko jentek egun batez mentzuzen zuen dizi, edo ikusiko gue egunko grabaketa hau, edo solasaldi hau. Eta eran, hoitzutian, bi huk, eta horrek hoi egin zian, eta pentsatzen dit beharrezkoa dela. Eta bestalde disko berri baten egitik, kontzertu zumaite kartan dizu usaian, eta holaz ikusten ditit, eta elemento positibo hainiz disko berri baten egitia, naiz ekonomikoki zailden. Usteit hoi, aipatu duzun puntu hoi, jenteak ilako hageman hoi, bezik importanta dela, bai musikaientzat, sustut musikaientzat, erran ezakezu, baina idazleentzat ere, bezik importanta duzu, jentekin hageman fisiko hori, ukaitia, libri bat elkitzen duzularik, gero aurkezpenak, mainunguiak eta beste. Zuk beti, hobetsi duzu, eman diozu balioa, publikoan kantatziai, beti danik? Ez, egia erran ahalik ezen gehiago egiten afera hortan. Mena, zail duzu, beti nahi izan dit egin eta ene konzertuak nahiko musikariekin, eta beraz, ez duzu beti aiza egitia hola. Adibidez, akapela kantatzen den persona batek, ez dizu ni bezalako arazoik sortzen kantatzen dizu, edo bea laguntzen bada gitarra batekin, aizago ari duzu. Nola nik beti bilin izan lau edo bost musikariekin, beti zailtasun pixka bat, eta izan duzenetako konzertuen egitea, hau ez libro, hu ez libro, edo ez aski soz, edo beti izan ditolako oztopo zumait. Bena alere egin dit konzerto hainiz, eta konten uste. Bai. Eta bestalde badakizu itxarro, Hanis kantatu dudala nik zure poesia. Badakit, eta nie hortaz biziki harro nuzu, biziki konten nuzu. Gure alkarlan hortaz, ez baitzen emana atxarretik, paizetik zinditzalarik, Siberun kokatunen duzun, lanaengatik, beste Hanitsek bezala, eta enakizun Siberotarrik, eta hoi dena behar izan dit ikasi, eta harreman berriak sortu, eta biziki plazerekin ikusi dit, zue ene sare hortan sartu ziela eta alderantziz, prefosta. Eta egia teksto biziki ederrak sortu dutugula alkarrekin. Oanoe Siberun kantatzen dienak, jakin gabe nur dien egileak, ez gututzu espanderoak, beraz ez dizugu sekulan azpimaratzen hitzak eneak diela eta musika zuia. Uste dit, ene hitzak eta zuen musika biziki untsa eskontzen diela. Beste talde Hanitzeke hartu dizkitzie kantak, eta hortaz denike batit harrotasun pixka bat, adibidez izarrak, ez bakarrik izarrak, beste zumaiteke hartu ditzie. Ezi zure poesiak badizu zerbait berezi, poesioaik badizi zerbait honik, bena atzamaiten jot eta karakter eta oso modernoa gaurkotasun handia badira zure poesiak. Eta beti aize musikatu izan dit zure musika, edo zure tekstuak. Nik hori esan ditzen dit, aizatasun hoi, fluiditate hoi, hitzen eta noten arteko likidotasun hoi bezala, igaiten duzu, eta naturaltasun bat bezala, melodiari buz. Eta zuk orai baduzia zure lanetan zerbait berri plantan? Benik beti badit zerbait berri, egunoz. Justuki berrian egiten ditudan kronika hoik. Bena hortaz gain, igan urtean elkin izun poema libri bat, itzalen tektonika, Susan, eta hoi emaiten dit, jakurten dit han eta hemen, azken este behuntan esterentzubi gaineko harpe batean gentutzen horako poesia irakurtaldi paleolitiko bat egin baginu bezala, Ibon Ereje musikariarekin, eta hortan segitzen dit nik beti, eta iseatzen duzu, eta behar bada hortan kutsatzen duzu zuen musikak, zuen melodiak eta ene hitzak, beti ahozko tarzunai ahalik hulanen edo hurbilen izaitia ene tekstoak. Hoi duzu isatzen duzu hortarat. Eta gue minak, gue plazerak,
gue egunerokotasunak, etorkizuneko amets edo beldurak, eta hoikoro izkiatzen saiatzen duzu beti, bai. Izan poesian, izan hitz lauzetan, bai. Biltzen duzu jente amini bat, olako emanaldietan? Bai, biltzen duzu beti, bai. Ez duzu, prefosta, peio reparazek egiten dien, eta mustrotasun hori, estadioak bete. Intimistua duzu. Zinez intimistuak, bai. Eta hor duzu, senditzen, justuki aipatzen geneana, irakurleek ilako harreman hori. Eta biziki importanta dela. Eta zure iritziz, eta eman dezagun, eta eskolerrian suma jentek jakurtzen dute, olerkia, egunetarik sumatek jakurtzen du. Bai, beste mensajetan jakurtzen den porcentaja jipi berak. Bizpaiu. Bai. Baduzu alako lejanda urbano bat, erraiten dira, goe poesiak ez dira irakurleik. Mena argitaletxek beti poesia publikatzen dizi, behar nunbait baduzu irakurle apur bat, residuel bat dena, eta merkatu bat elikatzeko, libriak elkitzen dutzu, behar irakurleak badirela. Uste dit ez dugula iskribatu behar edo kantoiak egin behar, entzuleik edo irakurlerik ez bagune bezala. Hoi lukezu, suizidio bat bezala. Ene ustez, Nik hortan, eta jarraik izan zutut, ehunetaik ehun. Uste dit, ez dela pentsatu behar ekonomiai, olako gaizetan, eta uste dit, eta eskual poesiarik espalitz, eta zori gaitz handial izatekela eskual herrian espalitz poesiek, ezi eskualduna beren hortasunean badu poesia hori. Beti izan dute, bai bertsolariek, bai kantuz eta ari ziren jentek, denek izan dute poesia hori, eta orai nola posible den poesiaren idaztia, liburu batetan sartzea, uste dit eta ezinago garrantzitsua dela, justuki hainitz egitea, eta hainitz proposatzea, eta hainitz plazaratzea. Importanta duzu, eta gainerat zuke poesia eran ezakezu, oidurazko poesia ere, anitxetan txartzen duzu zue diskoetan, eta zue obretan. Diska berri untan baduzu ez, kantoe xahar bat, Salvatore Gorada. Salvatore Gorada, bai. Biziki maite duzun biziki maite dut kantu hori, eta bestalde Salvatoreko kapera hori, toki hori oso polita da, kasik xuberuan da, kasik, ez da xuberuan, kasik, eta kantore hori entzun nuelarik, eta hainiz, eta gustatu zitazen, eta pentsatzen izun egun batez, nunbait erabiliko nila, nunbait baliatuko nila, eta gertatu zitazut okasionia hor. Eta bestalde, badizut, diskoaz bestalde ikuskizun berezi bat, berteretx deitzen dena. Eta hua ere emaiten dizugu, hoi behar dizugu txagabian eman urriaren 18an, eta Salvatore Gorada sartzen dit kantore hortan. Ez dizu berteretxekin ikusteko deuze, bena senditzen dit oso xiberotara dela, eta aksento oso xiberotarekin egin dituzu kanta hori, eta haniz maite dit. Eta zure harremana, kantazale tradizionalekin, zure aintzineko txapelo... Haniz Junez, Xubu... Haniz zagutu